hogei urtez, hainitz hogeitzapen on, txar batzu ere, izan ditugu Baionan Kantuzentzat. Je pense que tout le monde ici a des souvenirs de Baionan Kantuz. Le premier jour, la première fois. Pourquoi il y a des dames qui lèvent leurs bras là? Incroyable. Eta gaur, hori guztiak elgarrekin ezagiko ditugu, elgar kontatuko ditugu, elgarrekin gozatuko dugu. Et tous ces souvenirs, on va les mettre en commun ensemble, on va se les raconter, re-raconter, les partager et passer un très bon moment ensemble. Eta hasiko gira segidan, agur jaunarekin, barkatu, ez agur jaunak, agur denak, zeren badira ere handereak, eta bai, eta horren ere baiteko dugu orai bat. Baina behar dut 2 segunduz zerbaitera.
Itxasoa libe